Ze? Hemen ze pasaten da ba? Nunda zone danok? Neuri esan bastan bitorrek hemen txeoteko. Neu lehen, beina iakonaz ordurako ta inorbez. Ai, hemen ez daz gauzak ondo. Ze? Hemen bez? Plaza gaini behutzik? Hemen txera gobernu. Andramasetan atun erre usainipez? Ez da inik hemen ze pasaten dan baine... Bueno, segi etxean buelta bat emoten. Gaztetxin bez, ahataipez. Ene ez dutzen hazinaz, Banu kafeko atzea. Ia baltziguan eroetxen doten baten bateaz. Hau ondartzi, negun baino utzaratxo. Hauxera, gobernu. Hauxe faltaztan ja. Porture etorrite tiobibutako musika ipez. Andramairik ez da, lakosi? Bueno, tranquil. Herrixan ezpara giroik, zuek, tranquil. Geuka gantakoute. Aurrera beti, beti aurrera. Aurrera beti aurrera. Aurrera, nahi irabazi, nahi eta galdu, ondarrutarra geragu. Aupa aurrera trakatra! Datorren urtin, 100 urte. 100 urte tertzeran, eutzi gero! Ze leokari, aurten ez tozu eukinok diarrein biharrik esnatzeko? Gauzak ondoraz, kantaten zatoz. Gauzak ondo, zuke pentsatezu hilan 14 aiata Andramairipez? Nundik urten daue mamarro kristorrek? Ze gobernora hemen, zelako itxuri irauke herrixak? Txarrai onena atateko ondarrun kanta etxen dou. Ze pentsatezu zeupa? Ondo betxatzen gata, ze aurten gurtiai umori ipintzen espatzau, jaidakau. Bueno, leokadi, on geurea, zelaik ikusi zu ondarru isestikona? Isestikona? Ederraz azezue bandiduk. Herri guzti juntzinen kontxa, ondarru animatea, dania mentxe, kortxelin. Isesko Andramasetan esan emanik, ondarru kontxan ikusiko genduleta, dra! Mare gorrixe ondarru tipe, ikusi etxezan. Oiun popia zeonitxan, 3 astin. Eta beste konto bat. Pasadan hilin neska ze, Bizkaiko txapeldun, one pai entrena konfinamentun. Zoixona neskak, segi bidietxen, ru, ondarru. Beste konto bat. Zapato azulipez, kaminazpiko eta gozikako jairipez, antxoa egunipez, erdiaroko azoka ipez, baina inok ez dago esango ondarrun geldikeoteko gazenik. Aste santuko egitarau, radixuko uinen txertoa, kitxikuk, kiroldegi virtuala, kulturrueri, eta neupe berbain eban bertan. Herri bisixerakau eta hori altxorroi mantentzen jarraitzu birdou. Gora gute gutarrak! Ta konfinamendu, deseskaladik, lelengoko fasi, bigarren fasi. Zela bizi izan dozuzu kortxelin ba? Ez da erreza izan, ze esango epa. Biztak ederratakat, baina ene okotzeko zuluk arte. Txakurrero eukiban eugitxienez. Ezkerra zunbeltzek udaletxeko wifin pasaitze emostan. Gainea, ikusirot,
plaza gaineipez eta txosnaipez tala. Da nun bazkaldute afaldu biro nipa. Da nunen biro baltziuan ba. Eta kalimotxo ederra nun erango pa. Ene mamarro kristu. Hori bai. Batzukin azarrenaz, Batzuk ez tozue arau bat bera errespeta. Olaike txartu zehelaun. Ezkerrak esenak ondo betero zuen. Jarraitzu olantxen. A todo esto, herri marabillosuak haue, txalo joten hasi zortziretan eta urrengo goxe arte parabez etxeku. Udalak antolatutako boluntasun zarin, 50 laun baino gexa. Mandatu kein batei, periodiku erun bestiai, farmazexako buelti beste batei, txapo, eta zelanez, danon hartin elkartekun biharrabe, ederra. Gora zuek eta eskarrik asko. Eta Leokadi, zein izan da zutzako aurtengo momentoik berezixena? Berezixena? Neharra beata iztan, zenteian lakositiz. Udaletxin ez da zeinei okurrioakon, baina bete-betin azertaban. Zidarrezko antxoi, egoitzako langilintzat. Zema bihar, zema tordu, zelako tentzinoi. Eta Jon Maian bertzu be, euran besteku. Mundiala. Bertzun ezaban latxeik. Eredugarriak eta harri altxorra zarete. Eta koronabirusaz aurten gauzak asko aldatu dizela pentsatezu? Batzuk itxit, beste batzuk, bapez. Erregi, zali, mozkorra eta lapurrerala ez da barrixe. Pentsionistak astelenero Alamedan jarraitzen dabe. Poleneko mantekau munduko ederrena izaten jarraitzen dabela. Autopistik lapurreti izaten jarraitzen dau. Txakurkakak be hor jarraitzen dabe. Eta presuk ondioipe etxetik aparte jarraitzen dabe. Gauza batzuk ez di aldatzen hemen kontuxu. Bueno, egixe esan da, bara gauza bat aldaturana. Ontxe arte arrantza munduko honenak isangaz. Txalopan, motor txikixin, kainaberiaz, baina on nuretaz pixan be, honenagaz. Zoixonak Ander eta Unai, Euskadiko urpeko arrantza txapeldunak, Urangainin eta Urrazpixan, ondarrutarra nauzi. Bueno, hone gauza zerixo bat. Maskarili jantzi, beti, bai plaxan, danin. Hau mamarru junarte beti, beti eta danin. Muso handi bat txarto pasa zuen hoi eta etxekuai. Baten bat jungatzuen hoi bezarkadaik ez duena. Eta biarraz be txarto ibilizazen hoi munduko animo guztik. Lehen esan duen latxeik, aurrea beti. Bueno, nahikuzu ez da? Zenbat berba etxezu? Isilike onzatxe. Berba etxezun bakotxeko euroba botako bazeunke utzalabikure, aberaztute ongo ginake. Bueno, andramairik ez da, nila kalin nabil, hori bai, buruaz, maskariliaz eta tarti zaintzen. Mamarru amentxera eta zainuen bigaz. Aurten ez da jaidik. Zainu daigun alkar. Gora ondarru azke eta anitze.
eraso zeziztaik ezamen eta ezinun. Erasotzailik ureta. Jokuaz eta posturakin kontuz gero, bide honik ez da horreta. Asier, Ibon, Aitzol, Anartz eta preso guztik etxea. Matxe zatxu hau. Gora Ondarru euskaldune. Gora Euskal Herria askatuta.